Hor, bigarren ariketa honetan, berriro emoten dizkigute zenbaki batzuk, kasuetan 6 zenbaki, eta eskatzen digute, hasteko sailkatzeko arrazionalak eta irrazionalak diren. Bueno, gogoratu, arrazionalak direla zatikieran adieraz daitezkenak, zenbaki osoz egindako zatikiak, eta guk bakigu, holan ezin direla idatzi, adibidez, irrazionalak izango direla, erro ez zehatzak eta zenbaki berezi horiek pi, hori denak irrazionalak izaten dira. Tarduan, kasu honetan, irrazional moduan ditugu erro hiru zehatza ez dalako erro izati bi, erro lau zehatza denez, emaitza minus bi izango da, minus erro lau, beraz, horrez ebez, baina basati erro bi ez denez zehatza, hau ere irrazionala izango da, eta bi pi irrazionala. Eta beste hiru hauek, arrazionala dira. Zenbaki periodikoak danak adilako idatzi zatikieran, erro lau bidenez, hau minus bida, eta zazpieren badago idatzita ja zatikieran. Vale? Bigarrenean, eskatzen digute ordenatzeko txikinetik handienera. Gogoratu txikienak negatiboak dira, vale? Kasunetan. Eta negatibo bien artean, minus zazpieren, da minus bi koma iru, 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 eta minus erro lau da minus bi. Beraz, txikiagoena da minus zazpieren, txikiena. Gero, minus erro lau. Eta gero, beste laurak, 0,8 zazpi periodo, zazpi, erro iru zati bi, eta bazati erro bi, bueno, bi horiek, erro daukaten bi horiek, argi dago 0,00 izango direla, ze zenbakitzailea txikinagoa da, izendatzailea baino. Vale? Eta bi pi, pi gogaratu dela, 0,14, bi pi izango da 6,00, beraz, handiena, bi pi izango. Eta besteak, zengo dugu, kalkulatu, kalkulagailuaz. Bai? Erro iru, zati bi, egiten baduzu, emoten dau, 0,866 horarik. Bazati erro bi, kalkulatu kalkula gaioaz, eta emoten dau, 0,6, eta 0,6, holan da, irugarrena, 0,6 periodo. Vale? Beraz, ordenatzerakoan, txikiena izango da hau, beraz, hemen errodik ukatuko dugu, gero, beste hau, errodiru biren, eta gero, 0,6 periodo. Vale? Eta azkena, bipi. Eta hirugarren galdera, hau da, zeintzu dira zenbaki errealak, gogoratu zenbaki errealak, direla zenbaki arrazionalak, eta zenbaki irrazionalak gehituta. Beraz, danak dira zenbaki errealak. Kasutan, erantzun zen danak.